Bueno, iaz izan zen pixkat zaila, jaialdia ospatzia, eta aurten gatoz pixkat pila kargauta, eta gainera Ibarko parte hartzen dixakin, beraz oso pozik. Eta egingo duguna da betiko saioak edo betiko sailak berreskuratu, pasadan edizioan egin genduen dana elkartekoen artean, ze oso saila zen kanpoko jendea ekartzea. Baina aurten lortu dugu gala dinamizatzeko etorriko dira lekin animazioneseko jendia. Eta horre egingo da show moduko bat, ezin dut asko esan eta prestatu dugu luntxa, aurten berreskuratuko dugu oso garrantzitsua jendia etortzeko. Eta alde horretatik uste dugu hori oso berezia izango dela, pixkat izango da bueltatzia, normaltasunera bueltatzia eta zineman barriro elkartzia. Eta espero dugu jende gehiago etortzia eta gozatzia. 50 bat film labur ikusiko ditugu, eta orokorrean euskaraz behintzat egunean behin euskarazko film labur jarriko dugu. Eibarkoak nahikotxo dira, uste 4 edo 5, eta animaziozkoak egunero bat jarriko dugu. Baina aurkitu dauz lan oso onak eta oso zaila izan da aukeratzea. Orduan banatzen dugu lana. Bagauz 5 pertsona, azkenean film labur asko dira, isa 200, lankide batzuk ikusten da ez danak, beste batzuk adibidez nik ikusten ditut euskarazkoak eta horiek aukeratzen ditut. Eta gero azkenean egiten duz boskatu ditzen dira eta gehien boskatzen diranak, gero beste kriba bat pasatzen dute eta azkenean pixkat debate ditzen dugu horrela eta borobiltzen dugu 50 bat labur metrai film labur emate ditugu. Jaso ditugu lan desente pandemiari buruz, era batian edo bestian, baina saiatu gara pixkat danetik ekartzen, ez bakarrik gai hori, ze bestela jendean betatzen du nahiko bizi izan da bela, ez, gai hori. Baina orokorrean gure jaialdi zen beti etortzen dira gai sozial asko, gero komedia alegitzen gara beti sartzen, eta orokorrean uste nahiko orekatuta dagoela aurtengo edizioa. Unkituta gauz, usten gendun ezala hori parte hartzen dik egongo edo pixka zaila izango zala, aurkitzea batez behi barkuak eta holan, eta giza esan oso maila ona. Ikusi dugu agian gehiago montaje aldetik maila igo dela eta pentsatzen dugu dela azkenean pandemia garaian jendeak denbora izan zebalako montatzeko denbora gehiago emoteko horretan. Eta alde horretatik uste du jendere gustatuko zaiola ikustia, nolako gauzak egin diran konfinamenduan zehar. Aquí cuesta un poco más definirlo porque realmente no se trata de un corto, se trata de 2 cortos y no es solo mío, o sea, son proyectos compartidos con una compañera y amiga de estudios. Y el primer corto, por ejemplo, está ambientado también en Eibar, aquí en el Gaztetxe, y realmente no es un corto al uso, es una pixilación. O sea, una pixilación es una animación básicamente, pero con personas. O sea, se hace a base de fotogramas, de fotografías donde se cambia el movimiento. Aquí es más como un poema, como una especie de metáfora de una relación amorosa y de cómo empiezas a echar raíces en un cierto sitio. En el Gaztetxe de Eibar, porque queríamos como un sitio que esté como un poco fuera de tiempo, o sea que podría ser en cualquier parte, pero que esté muy fuera de tiempo, y para eso era un sitio como muy adecuado. Y el segundo corto, que hemos hecho un grupo bastante cinéfilo y que trabajamos a menudo juntos, y eso ha sido un proyecto ya un poco más ambicioso de varias semanas de trabajo. Como un poema visual que funcione más a través de la lógica de las imágenes que a través de una narración clásica, pero que esas imágenes hablen de una transformación dentro del personaje, a través de lo que le rodea, etc. Y lo interesante de esto es que, aunque no somos nadie euskaldunes en ese sentido, pues nos salió una cosa que cada vez era más de aquí. Bueno, nire pelikularen kasuan, ez da mutua dela, ez dago dialogorik. Musikak merkatzen du kortoaren
bide guztia, eta nik uste dut musika dela pelikularen protagonista nagusienetariko bat. Orduan entzunin behar da. Bergarako lagun batzuk sortutako musika espreski pelikularako da, Baltza Anaiak, Asier Baltzategi eta Eneko Baltzategi, musika jartzaileak eta produktoriak, eta bere egin zuten musika espreski irudi horietarako. Orduan, hor zer erakusten nahi dugun, nolabait nire mundua, nire ogibidea musika munduan sartuta dago, eta hori biltzen naiz, eta garai batean jenteak esaten zigun, zer ondo zuen lanak, ez? Beti musikarien artean, beti eszenatokietan, eta bat. Azkenean hori isladatzean egin nolabait, azkenean gure ere lan bada, eta ez da festa bat. Orduan, lanean egoten garen ez, ideia bintzat hortik sortu zen.